Nire izena Pau Mingez Orlando da, eta nire zapineko zuzendaria. 2007 urtean sortu genuen enpresa, lau ikaskide hasi ginen enpresa sorketa honetan, hori bendala ja 10 urte. Eta hasiera batean, bueno, ontsi bertan aktinek egiten duena da, azkenen da, ingenieritza bat. Ingenieritza honetan, urteak pasala, espezializatu ingea aplikazioetan, batez ere, Android eta iPhone-tzako aplikazioetan. Eta aplikazio horiek askotan dira joazutzen duta, ba, gaur egungo kontzeptu berri honez, Industri 4.0 kontzeptu horri, ba, makina, sistemak eta prozesuak monitorizatzeko eta kontrol panelak egiteko. Ba, nik uste, hor badaola hasiera batean kontzientzia falta bat, ez dakizu zertan naizean, dakizu zer sortu nahi duzula, eta ez dakizu oso ondo nola neurtu behar dezun, ba, esaten genuen, datu ekonomikoak ez dituzu kontrolatzen, fakturazioarena, ba, bueno, hori da, ondien gauza bat ez, oza, ez da gure zeo zer ez, eta horren, bikek lan hori egiten, ba, lagundu zigu, hasiera batean. Kurtsuak egin genitu maitare, abisika jakiteko nola zan da, bai fakturazioena, bai ibarena, zigu baino hori esplikatu nola zan, karreran, ez? Horren, karo, parte tekniko edo teknologikoa enteratzen genuen, baina beste parte ekonomikoa zen duen enteratzen da, bide hortan bai bikek lagundu zigula. Gero, bisitak egiteko garaian, puerta fria ditzen den bisita hori egiteko garaian, ba, behaiek ere lagundu ziguten, kontaktu batzuk eman ziguten, eta horiekin hasi ginean pixat gure negozioa edo behintza proposamena mugitzen. Horren, bueno, telefona ordenagailua eta leku bat emateaz aparte, ba, asesoramentu horrekin edo alkularitza horrekin, ba, egia esan bidea errexago egiten dela. Baina, oain ikusita, 10 urte berean dugu ikusita, kontuatzen zera kontzientzia falta bat daukazula. Osea, momentu hartan jarri ginen proiektu batekin, azkenen kilateako zanetzen ateako, gaur egun atera da, baina askotan pentsatu izan dugu atera da, momentu hartan, hori, eroski bat zegoelako, beste bi hiru bezerkin ginelako, baina ez dakit zen norainoko konsistentzia dukan proiektuak ez, eta gaur egun dauka konsistentzia oso handi bat, ja, mar pertsona gaude plantillan, eta bueno, atorkizun bat ikusten zera. Horren dela mar urte smartphoneik etzan existitzen, orduan, bueno, gure dia zen, esateren duna zen, nahi gendula teknologia aplikatu gizartera, bizitza errazago egiteko. Eta hasi ginen, hilaren kudeaketa egiteko sistema batekin. Jarri genuen txakurtegian eta arrendegian erosin, horrekin hasi ginen, eta horrekin hortzen genituen zenbaki batzuk edo indikabare batzuk, eta horren arabera bagenekin, ba, hilara hori azkar zihoan, mantxo zihoan, eta antxe zerbitzen aizanak azkarrago konbertzun edo konbertzun. Horrekin hasi ginen, momentu hartan, mugikorrare erabili genuen, iten genuen zen eskatzen genuen turnoa, eta bost turno lehenago mobila jartze ziguten SMS bat esan ez, hori, mendikan bost txandotara zure txanda izango da, ez? Horren, hasi ginen hor mobilak integratzen, eta handikan hiru urtetara smartphoneak hasi zianean ja saltzen, ba, hor duen ikusi genuen teknologia, ba, derrepente batean zabaldu egin zala, eta hasi ginen hortan sartzen. Eta gaur egun, gehien urtetze egun teknologia da, smartphoneen teknologia, ba, iOS eta Android, eta horrekin beti kombinatzen da web teknologia baita ere. Orduan, bueno, hasi ginen era batea eta oantxe gaude bestera batea. Eta mendikan urte azotara, igualen gogea hitz egiten, ba, Android TV edo iWatchen inguruan, ez?